Denboraldiaren azken erenera iristear, ezin diteke zan, orain arte egindako lanarekin guztiz konforme dagoela Ondarroa. Ansiedade puntu eta eukiro da ez du lortu hori entrenamentutako emaitze moti. Irregularra esango neuke dala berbi. Arraunlari gazteak ditu Antiguako aman, eta igarri eginda hori denboraldian zehar, batez ere itsasoa dagoenean. Argira, adibidez, itxoso eskazaranin ez duela emon bigirren dut maili. Da hori gauzazko atxik, zeleke adibidez ekipo oso gaztiak haue bai, da hori esperientzia falti. Urtin ikusten da, bat gesako estaten azkule ibaian itxaso barea dagoenean baino. Dena dela, aldez aurretik jarritako helburu apala lortu dute Ondarroarrek. Ni noxera gure urteroko helburu atzetik bilagati, eta hurrengo urtin bezegi etxia mentxe maian konpetiute. Bilagati atzetik, hortik gero gora beti ez, aldana. Hori lortuta, orain etzeko estropadan, abuztuaren 23an jarraitzaileak pozik ustea eta kontzan egotea da helburua.